Hemen batuketa, kenketak eta parentesia ditugu. Behar da, ariketa horrendik pixka bat zailagoa lengua baina. Horren hasiko gara. Lehenengoarekin parentesiak kenduko ditugu. Eta gero erresago egingo zegulako. Horren hasiko gara. Plus iru. Iru. Ken plus desberdinak dialako, minus. Urrengoa. Ken minus plus. Plus plus plus. Eta ken minus plus. Lehenengo pausa eman ondoren, denak bihurtu ditugu positiboak eta negatiboak, egingo dugun izango da positiboak behin artean batu. Iru gehi lau gehi bost gehi iru. Iru eta 15. Eta negatiboak hau bakarrik dugu, ken bost. Gelditzen zaigu 10. Hori izango izateken lehenengoa. Bigarrena, hemen dugu parentesia eta parentesia. Horren bi parentesi horiek egin barko ditugu. Horren jarriko dugu lehenengo 20, ken, eta guazen hau egitea. Dugu 6, ken lau, ken bost. Horren dugu positiboak 6 eta negatiboak lau eta bost. Zenbat negatibo ditugu? Bederatzi. Orduan berez da 6, ken bederatzi. Minus iru. Horren hau da minus iru. Urrengoa, gehi 6, ken hogeita iru. Horren hemen egiten da kenketa bat, handienari txikienak kendu. Horan, 23, ken 6, minus 17. Minus 17. Orduan, jarraituko dugu, eta kenduko dugu parentesia horiek. Hogei, ken minus plus 3, plus minus negatiboa da, 17. Horan, egin ezagun, positiboak batu, hogei eta iru, hogeita iru, eta kendu 17. Hogeita iru, ken 17, 6. Jarrai dezagun. Hemen jarriko dugu 10, hemen 6. Urrengoa. Hemen dugu kortxete bat eta barruan beste parentesi txiki bat. Horrak, lehenengo pausoan parentesi txiki hori egingo dugu. Hemen 18, ken, jarriko dugu hau, bederatzi, ken, eta horren agingo dugu. Iru, ken zortzi. Iru, ken zortzi, zeinua desberdina dutelako, kenketa egiten da, zortzi, ken iru, bost, negatiboaren alde, minus bost. Minus bost, izten dut hau, eta oran jarraitzen dut. Horen, egin badut, kortxete hau, jartzen den bezortzi, ken, eta hau zer da? Ken minus zer da? Plus, beraz da, behatzi, gehi bost. Ez da kenketa bat, da batuketa bat. Oda, behatzi, gehi bost, 14. Positibo, horran ez dio jarri behar ezade, eta hemen dut kenketa arduta, hemen zortzi, ken 14, lau. Haure badu egina, eta azkenekoa. Barruko parentesi txikitxoak egin bat ditugu. Horra jarriko du 15, ken, 15, ken, erekitzut hau, zortzi, ken 6, 2, gehi, iru, ken 7, beraz hau kenketa bat da, desberdina dialako zeinuak, zazpik eriruin behar alderantziz, zazpik eriru, lau, minusan alde. Minusan alde, jarretu ezagun. Horen, hau egin behar dugu. Dugu, bi eta gehi minus lau. Hau da plus, eta hau da minus. Beraz, kenketa bat egin behar da. Hemen jartzen du gehi behar da, kenketa bat. Horan, lau ken bi gelditzen zaigu. Horan, 15. Ken, bi. Zer, positiboa da negatiboa? Negatibo gehiago daudelez, negatiboa. Minus bi. Hau da, minus bi. Eta azkenekoa. Hau zer da, kenketa bat? Ez. Ken minus da, plus. Hau da, batuketa bat. 15 gehi bi. 17. Eta horrela bukatuko genuke, ariketa. Guazen urrengona. Hemen ditugun bi ariketa hauetan, dena ditugu. Batuketa, kenketa, biderketa, zatiketa, eta kortxete handia, parentesi txikia denetik. Horan guazen lehenengoarekin egitea eta gero bigarrena. Lehenengoan, hemen, jakin barra, nondik hasi behar dugun. Hasi behar da beti, parentesi txiki batetik. Horan, hemen, parentesia ditugu. Bat, bi, hiru, hau. Parentesia honek ditzen zailo. Ditulako barruan, eraigiketa desberdinak. Hau da, egin behar duguna. Oso importantea. Hau. Eta albani badan bi hauek kendu, ere bai. Baina ez egin. Kendu. Ez da berdina. Horan, hasiko geha. Minus bi. Jartzen dut minus bi. Bidear, parentesia egitzen dut. Kendu zaket parentesia, bai. Jarri zaket lau. Kendu zaket parentesia, bai. Ze gehi minus, jarri zaket
ken 6. Ken, hau egingo dut. 3 gehi 7, ken bat. 3 gehi 7, 10, ken bat, 9. Eta izten dut. Orduan, hau askoz simpleagoa dugu. Guazen, kasu honetan egitea. -2 bider eta hau. Parentesi hau egin bat dugu lehenengo. Orduan, hemen dugu lau ken 6, ken 9. Lau ken 6 da -2. Eta -2 ken 9 da -11, berdina direlako. Orduan batuketa egiten da, ez da kenketa egiten. Orduan da, -2 bider, esan dugu, -11. -11 parentesi artean behar dut derrigorrez. Ezin delako jarri biderretake segidan. Behar dut parentesi bat. Eta orain, azkenekoa, biderketa bat, beti biderketa egiten da. Orduan, 2 bider 22. Nola, berdina diren zeinuak plus atatzen da, Minus bider minus, plus. Urrengoa. Hemen dugu biderketa, kenketa, parentesi bat, kortxete bat, eta biderketa bat. Kaso honetan, egingo genukena da, barruko hau. Hau egin behar dugu. Eta gero barruk kanpoak egingo ditugu. Horan guazen egitea. Jartzen dugu. -2, kenduzaket parentesia? Bai. Jartzen dugu -2. Erresa egiteko. Bider, plus 8, kenduzaket 8 hori, plus, kenduzaket 8 jartzen dut. Ken, hau da, egin behar dudana. Horan, egingo duna da, jarriko dut aparte, -2, hau da, ken 2, gehi minus, ken 6, ken minus, plus lau, eta gero hemen dut, bider minus 3, ez, aparentesa bezintra ken dut, bider minus 3. Horren hemen, ditut, gauza bera, baina parentesirik gabe, eta hasiko geha, hau egiten, hau egingo dugu lehenengo. -2 bider 8, neba dugu dintzak eguria, baina, utziko geoko. Ken, guazen egite hau, -2, ken 6, berdinak direnez, da, -8. Eta hemen dugu gero, -8, gehi lau. Batuketa bat da, ez, kenketa bat, zeinan ezberdina delako. Horra atatzen zegu, ken lau, minus lau. Horra, honek jarriko jot, minus lau. Hau dena, da, minus lau. Horra dugu, -2 bider 8, ken, minus lau. Bider, minus 3. Jarraitu ezagun. Zer egin dezaket dut? Biderketa bat, kenketa bat, biderketa bat. Ingo dut biderketa hau eta biderketa hau. Orduan, zen bada hau, -2 bider 8, -16. Jarriko dut hemen, -16. Eta hemen dut ken, eta minus lau, bider minus 3. Lau bider minus 3, biderketa da, 12, eta minus bider minus plus, beraz 12. Eta hemen dut kenketa bat. Baina nola zeinua berdina dian, batuketa egin behar da. Orduan, 12 eta 16, 28. Eta ikurrak mantenduz. Orduan, hau da, emaitza, eta beste horrena. Guazen, urrengoan bila.